Bosparen mailako neska mutilak gara eta Lurra Unibertsoaren proiektua egingo Lurraren geruza. Lurra 3 geruza dauka. Hidrosfera, atmosfera eta geosferaren geruza. Lurra zabala 50 kilometro ditu. Maltzua 3.000 kilometro ditu eta nukleoa 3.000 kilometro. Geosfera, manteak, manto superior, nukleoa eta manto inferior. Hidrosfera planeta osoko ur multzoa da. Ura edozein egoeratan egon daiteke. Solido egoeratan, likido egoeratan eta gas egoeratan. Atmosfera aire geruza bat osatzen du. Atmosferak troposfera baita estratosfera ere badu. Higadura. Argien naiz lurzoruaren materiala errestatzen direnean higadura sortzen du. Garraioa. Ura eta haizea higatutako materiala garraiatzen du. Higadura hemendik pasatzen da. Garraioa hemendik pasatzen da. Zumendia lurraren ireki gune bat da. Lurraren barneko bidearen eragindako mugimendua lurrikara bat sortzen du. Magma otzen denean solidatu egiten dira. Horrela sortzen dira harri magmatikoak. Hau adibidez harri magmatikoa. Harri sedimentarioa beste harrien batzuen naiz, ezaginetatik hartzen du. Harri metamorfikoa. Harri metamorfikoak beste harri batzuetan sortzen dira. Hau da harri zikloa. Harrien eraldaketa izaten du. Eta harri metamorfikoak beste Lurraren egituaren kanpoaleko gurutza harriz osatuta da. Buruko nukleoa hau da. Kanpoko nukleoa hau da. Mantua hau da. Azala hau da. Eta atmosfera hau da. Unibertsoa izarren propietateak konstellazioa. Unibertsoa izarrez osatuta dago. Unibertsoak izarren propietatearen konstelazioa. Izarren propietatea. Izarrak azizpera ikaragarriak ditu eta haien barnean antikatzen energia sortzen da. Espazioa. Espazioak hainbat planeta eta galaxiak daude. Daude planeta nanoak, besteak beste, izarrak eta guztiak ere badaude. Konstelazioa. Konstelazioak hortz izarren eskualde batean elkarrengandik gertu ikusten dira izarren multzoa da. Planeta nanoak eguzkiaren inguruan milaka diren esfera formako gorputzak dira.
baina planeta baino txikiagoa. Adibidez, Pluton, planeta Marte. Nanopartila. Galaxiak milioika izararen multzoak ditu.